hirugarren gaurko Urduña Hiria Junior Klasikoan, lasterketa ikaragarria egin duzu, ihesalditik hirugarren postua lortuta. Zemuz jundaguna? Bai, bueno, lasterketa oso gogorra izan da. Lehenengo ihesaldian egon naiz eta gero ni bakarrik joan naiz eta atzetik Tami eta beste bazko taldekidea sartu dira nirekin eta bueno, haiekin heldu naiz helmugar arte. Indarrak indar gutxirekin iritsi zen helmugara. Bai, bueno, azkenean 20 kilometrotik ihesaldian egon naiz eta oso gogorra egin zait. Sentsazio onak zenbait handia zegoen gaurko egunean. Bai, bueno, ez nuen espero. Lehenengo ihesaldian joan naizenean eran espero helmugara errugarren heltzea, baina bueno, lortu egin dut. Zorionak. Eskerrik asko.